Kerman Artzainarekin. Josu, zuzara Josu Artzaia, ezta? Ospe handia duen gazta bat egiten duena. Bueno, bai, gazta ditenik, eta ospia du noez, ez da ba? Ba, gazta bat erosi nahi dut. Bueno, edo gazta bi, zerin naiz tripontzi handi bat. Bueno, ba, goazen, eta zu aukeratu nahi duzun gaztak. Bale, goazen, bai. Aizu, Josu, zaila da orain etxean egindako gazta bat topatzea. Gaur egun guztia da industriala. Ba, nire ikustez du, naturala. Bai. Sarritan euskaraz gehiegitxo erabiltzen dugu bat zenbatzailea. Zentzu generikoa duenean, bat erabili ordez, nahikoa da a mugatzailea erabiltzea. Josuk ospe handiko gazta egiten du esatea nahikoa izango da horren bestez. Zena ez du, gazta freskua, ondua edo ketua? Nei ondua gustatzen ezki gehien? Niri ere. Bai, ba, orduan jarri gazta ondua, bai. Habe, dia, gazta onduak. Probatu nahi zu? Nahi dena probatzea gustatzen ez da? Bai, niri ere baita. Odago, pikat fuertean. Igual asko jamer batzu, suabe xago, gazta fresko xago ematea, obia. Nei bokailu handa jateko, etze gustatzen hola gazta fuertea. Niri ere ez. Ba, orduan, bietatik bana, bietatik bana eramango dut. Ondua eta freskua. Aukera honein ez zure iruditzen. Niri ere baita. Baina gazta zitakoan, oskailuan gordetzen nik, pixka mantentzeko, fresko mantentzeko eta. Nik baita, nik beti oskailuan gordetzen dut. Esaldiko aditza ezkutuan dagoenean, ere partikulari bai edo ez ipiniko diogu. Adibidez, Josuri gazta gustatzen zaio esaten badugu, Kermani ere bai erantzungo dugu. Josuri gazta ez zaio gustatzen esan ezkero berriz, Kermani ere ez esango genuke. Honako forma hauek ere baliokideak dira. Baita Kermani ere, edota ez da Kermani ere. Aizu, Josu, hartalde eder bat daukazu, Gustatuko litzaidake niri horrelako hartaldea edukitzea. Zailu, ba, nik hartzailanetan ikusten, Bueno, egia esan, ez da nik ere, Ze, gainera hartzaiak oso goiz esnatzen zarete, eta ni loti handi bat naiz. Baina ez pentsa, alferren naizenik, Azkenean hemen lan asko inberda eta azkenean, bueno, nahi zorionez asko gustatzen zait, baserriko lana. Ba, niri ere bai, baina baserriko lana beste gauza bat da, Zuk ez duzu nahi lana aldatu? Ez. Ni lehena esan ditut, ni guztua ez baserreo hartzailanetan da, ez. Ba, ze ondo. Bueno, gainera, gaur egun oso zaila da lana topatzea, Eta hemen gainera ez daukazu nagusirik, nahi duzunean har dezakezu jai eguna, bueno. Bai, baserriko lanetan ez dut uste jai egunik da honik, Nik ez da ere, Ni egunero eta egunero ibiltzen naiz, mingainari eman eta eman. Euskara ikasteko. Bat, zenbatzailea gehiegitxo erabili du gaur Kermanek. Honen bestez, Josuk gazta ona egiten du, esango dugu, eta ez Josuk gazta on bat egiten du, ez du gazta pakarra egiten, ez da? Gazta asko egiten ditu horrexegatik, Josuk gazta ona egiten duela esango dugu. Bestalde, ere partikula ere agertu zaigu. Honelako kasuetan, aditza eskutatzen dugunean, ere partikula horri baiezkoa edo ezezkoa gehitu behar diogu. Beraz, Josuk esaten badigu, niri gazta gustatzen zait, guk erantzungo diogu, guri ere bai. Edo kontrakoa, niri ez zait gazta gustatzen, ba, guri ere ez. Edo alderantziz, baita guri ere, edo ez da guri ere. Zuek, oroitzen duzue Paris, Dignatorren kantu hori? Bueno, bertan zioen bezala. Ondo, jotzen dut, baita guk ere. Geratu zaitezte horrekin. Bueno, eta Kerman gai izan bada euskaraz hitz egiteko, zuek ere bai. Horretarako badakizu, honekin edo arekin, baina egin.